Hasiera baten, urtero ikean aurkezpen bada, edo erakusketa bada, nun bertan eskolan indako edo eskolak dituen etapa guztietan agertzen proiektuk edo eskolan guztik aurkezten dien jende pixkat ikusteko zein lan edo zein gauza ikeien eskolan. Bai HH, LH, zein DBH esparrutan. Bakoitzak teknika edo gauza diferente montatzen dituzte landu beharreko gauzen arabera, eta 2012-2013 urtean hasitako, ikasturtean hasitako ekintza bada, nun hainbeste jende erakartzen duen errepikatzen dela. Eta materialak ugariak dira, bai eta segun eta zein den helburua ikaskuntza edo ikasturte bakoitzean. Hori bat etorriz, asignatura bakoitzarekin. Hemen HH-ko zati osoa daukagu eta bere eskulanak daude, eta adibidez hemen dago HH-ko eskulan bat, zirkuito bat dana, eta plastikoz eta kartoiez eginda dago, eta ere patioan hau egiten aritu dira, eta jolasteko aukera izan dute ere. Hemen ere daude beste batzuk, kartoiez eta plastikoz egindakoak, eta arteari buruz ere pixka bat egon dira egiten. DBH-ko zati bat da, eta naturari buruzko gauzekin egon dira eta herbarioak egin dituzte, eta ere arteari buruzko gauzak ere kolorearekin jokatu dute eta bar. Hauek ere DBH-ko eskolan batzuk dira, nun poi egin genituen, eta adibidez maketa batzuk egin ziren, esperimentu batzuk ere egin genituen eta beste maketa batzuk. DBH-ko eskolan batzuk daude eta maketa batzuk egin dituzte birziklatutako materialekin. Hemen ere LH-ko eskolan batzuk daude eta adibidez globo aerostatiko batzuk eta gabonetako eskolanak egin zituzten, eta guztia birziklatutako materialarekin eginda dago. LH-en egin zituzten eskolan batzuk daude, gabonetan egin zituztenak eta beste batzuk material birziklatuarekin egin zituztenak. Eta baita ere artearekin jogatu zuten eta koloreekin, eta beste eskolan batzuk egin zituzten. Hemen beste kurtso bateko eskolanak daude, ingelesen egindako eskolan batzuk, eta hemen ere beste batzuk material birziklatuarekin eta gabonetan ere egin zituzten eskolan batzuk. Erakusketan erdialden ikusgai ditugu umek txiki dienen indako marrazkik. Kombinatzen dituztela hainbat estilo edo errealismo eta beste arte mota batzuekin, bai eta material eta margo diferentekin. Badaude umek egindako marrazkik zein DBH-en garatzen dien errebindikazio o aldarrikapenen aldeko proiektu diferentek. Kontutan hartu behar daukeu da ona litzateke esplikatzea ikastetxeen gutxienez aste baten lantzeiala proiektu oinarritutako ikaskuntza. Dala, ikaskuntza normaletik ateatako edo kurrikulum normaletik ateatako beste sistema bat, nun taldeka eginez, aste guzti baten zehar lantzeien gauza guzti diferentek. Aurretik aipatu dudaneran, aldarrikapenekin zer ikusia duen ekintzetako bat, martxoak 8 egunean, emakumearen egunean, aurrera ematen diren ekintze diferenteen gertaerak edo ekintzak ditugu. Aurten, hainbat bai pankarta zein beste motatako ekintzak eman ditugu aurrera, emakumeen garrantzia eta balioa gizartean ikasleek ikus genezan. Urteak badira eskolak 3 hilabeteko aldizkari bat plazaratzen duela, eta orain dela urte pare bat salto eman gendun aldizkari fisiko batetik digital batera. Edonork ikus dezake gure aldizkaria online, eta uste dugu baita hori ekologiaren aldeko aportazioare badala. Guztiak gonbidatuak zarete erakusketara urreratzea, igandera arte egongo dela ikusgai. Etor zaitezte.